Grabatzen ari garen unean gaueko 9:10 diren honetan, gaur Iruñeko Labriten Artolak eta Imazek Zabala eta Martijaren aurka jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 13. jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo du, gogoratuko du. Gaurkoan Javi Zabala Jokin Altunaren ordez irten dela Labriten eta gainera pronostikoak betez garaipena eskuratu dute Zabalak eta Martijak bigarren astez jarraian. Gogoratuko dugu, pasaden jardunaldian, 12. jardunaldi horretan, Artolak eta Imazek 22 eta 12 irabazi zietela Elordi eta Rezustari, eta orduan ere Zabalak jokatu zuen, Zabalak eta Martijak 22 eta 10 irabazi zieten Jaka eta Eskirozi Donostiako Atano 3. pilotalekuan. Gaurkoan ere Zabala eta Martija atera dira favorito, eta Zabalak egin duen norgehiagoka antologikoa, ez antologikoaren urrengoa izan da. Hori da hori jotzea, hori da hori pilotari abiadura sartzea, pilota eskuan hain ongi sartzea, ikeragarri jokatu du hasieratik eta 6 eta huts ipini dira aurretik, eta 6 eta hutseko horretan, alde batetik Iñaki Artolak ez du inongo abagunerik izan aurreko kuadroetan, eta Ander Imazia une oro zazpitik atzera zen eta zazpitik aurrera ematen zituen ia pilotakada guztiak airez behartuta eraman behar zituen. Javi Zabalak sekulako hasiera eman dio norgehiagokari, esan dugun bezala abiadura emanaz pilota eskuan ederki sartuz eta batez ere errebote inguruan Imaz ia une oro behartuz. Gero ordea, Artolak eta Imazek tanto bat egin dutenean hor jada pixka bat hasi da, afera aldatzen eta pentsa genezakeen ere afera aldatu zitekeela nahiko erradikalki, baina ez da horrela izan, 5 eta 6 ipini dira, aurretik hor Zabalak pilota batzuk aldu ditu, Martijak ere bat edo beste, eta Artolak tanto ederren bat egin du, baina gero hortikan 12 eta 6 ere ipini dira aurretik Zabala eta Martija berriz ere Zabala. Epelak ematen hasi da, noski, norgehiagokaren aldaketa 5 eta 6ko horretan argi eta garbi Artolak eta Imazek atera duten pilotaren ondorioz izan da, baina hortikan aurrera ala ere sekulako partida jokatu du Javi Zabalak. Pentsa genezakeen hor behar bada psikologiak eta eragin zieza jokeela nahiarako pilotariari, baina inondik inora ez da horrela izan. Sekulako norgehiagoka jokatzen jarraitu du, Imazia errebotean isasita eduki du, gaurko erreboteak Ander Imazen argazkia dauka hor Iruñeko Labriten bertatik eman behar izan baitu norgehiagoka osoa, eta pilota garbirik ez du galdu Imazek, baina hortikan aritu behar izan du. Zabalak sekulako partida egin duelako, eta ez dago beste analisirik egiterik. Lehengoan Julen Martija izan zen protagonista Atano 3. Gaurkoan Javi Zabala izan da. Gerora ordea pixkanaka ere Artolak eta Imazek, tanto txoren bat edo egiten zuten, baina oso nagusi jarraitzen zuten Zabalak eta Martija, gainera Martija oso erregular ikusi dugu, azken jardunaldi hauetan oso erregular ari da, pilotari etxeberritarra, eta gaurkoan ere alaxe ikusi dugu, eta azkenerako 22 eta 12 xeatu egin dituzte, Zabalak esan bezala ikeragarrizko joa erakutsi du ia pilota guztiak errebotean jarri ditu, izan botez, izan sotamanoz, izan ezkerra irez, ikeragarri jokatu du, aspaldian ez genuen pilotari bat horrela jokatzen ikusten, eta gaurkoan Javi Zabalak egin du. Honen bestez, sailkapenari dagokionez, Artola eta Imaz hortxe ipini dira sailkapenaren goikaldean 3. postuan 8 punturekin, eta hurrengo jardunaldia erabakigarria izan daiteke, izan ere Peio Etxeberria eta Zabaleta bikote titularrak galdu egin baitu. Horiek ere 8 puntu dituzte, eta beste alde batetik berriz, kasu honetan Altuna eta Martija bikote titularra 7 punturekin ipini da, oraindik ere Artola eta Imazen aurka jokatzeke daukaten partida jokatu behar dutenean. Hauxe beraz, gaurkoz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.